telebista izan daiteke, da beste edabide bat jakintza zabaltzeko, edo jakintza erakusteko, edo jakintza iragarri eta ustiatzeko, eta hain zuzen ere Itxiliburuak saioa dela eta gonbidatu Gaizka Aranguren, besteak beste, Labarrit multimedia enpresaren zuzendari ere badena, eta, bigarren atal honetan ere, berriz ez, divulgazioaren esparruan gehiago mugituko garela aurreratu dizuet, eta horrexetan ibili da Gaizka. Ni Twitter mai gainera ekarri denetik lasaiago nago. Eta lehen aipatzen dien, zein handi batean hasierako aurkezpen guztietan arlo erabat akademikotik, akademikoan geunden, eta hain zuzen ere nire jardun profesionala hortik garatu dut, beti ere proiekzio komunikatiboari lotuta, eta beti ere ezagutzari, gehienetan ezagutzari lotuta eta kulturari lotuta, ez. Orduan, nire ibilbidea antzerantzizkoa izanen da, hasiko naiz hain zuzen ere esparru akademikotik urrun, azalpenak ematen, eta bukatuko dut arlo akademikoan izan ere esigentzia hori ere existitzen da, komunikazioaren arloan urrun gabiltzan ondako ere bai, ikusiko duzu ezergatik. Lehenik eta bi hausnarketa txiki, esperientzia gisa, eta hemen komunikazioaren eraginkortasunari dagokionez egin diren hausnarketei jarraikiz. Nabarralde sortu genuenean 2002an, ez dakit ezaguna duzuen ekimen hori, baina oso nabarmena izan zen zenbait liburu, hitzaldi eta sustatzen genituenean 12 lagun elkartzen ziren, 20 lagun, batzuetan 40 lekuren batean, eta liburuak, ateratzen ziren liburuak hildorretatik, saltzen, tirada izan zen 2000 lekoa, 600-700 saldu zitezken, behar bada 400 irakurriko ziren, eta eraginkortasuna izanen zuten 200 pertsonengan, ezta, liburu horietako bakoitzak. Eta hori ez ginela ari literatura grisaz. Baizik eta pixka bat koloreztatua, ere, bazela edo ez estriktoki akademikoa, ezta. Gerora, Itxiliburuak eginez, antzeko edukiak 30.000 lagunen gana, ez da asko ere, baina 30.000 lagunen gana irizitezken beste formatu batean eta noski pantaien bitartez. Eta hor, jauzia ikaragarria da, eraginkortasun komunikatiboari dagokionez behintzat. Beti ere noski mezuak ez dira berdin transmititzen, baina askoz ere jende gehiagori transmititzen zaizkio, eta hor, horrekak ikusi behar. Nik hemen prestatu duen aurkezpenean oso laizterionen naiz diapositibekin, egozu ez begiratu, izan ere berreskuratu ditut duela 20 urte egindako diapositiba batzuk. Pixkat adierazteko, hain zuzen ere, nire kezkak eta nondik zetozen eta zergatik bukatu dudan enpresa bat sortzen iruditeria kolektiboak lantzeko ondarin materialaren kudeaketaren bitartez. Orduan, bere garaian horrelako diapositibekin joaten nintzen lekuetara, adierazteko importanteak diren edozin pertsonaren sozializazio prozesuan ezagutza eta erreferentziak barneratzeko prozesuak, ezta? Eta zentzu horretan, barneratze horren bitartez, norbere imaginarioa osatzen zen, eta noski gutasun bat osatzen zen, ez? Eta handi batean, konsiente edo inkonsienteki edozin pertsonak, sortzen doan, sozializazio prozesuan zehar egituratzen doan imaginario kolektibo horren erreferentzien arabera egiten duelako bere nortasun politikoaren autua. Eta horrek kezkatzen induen, kezkatu izan nahu beti, herri honetako kide izanik, hain zuzen ere biziraupenaren kezka horrekin bizi izan naizelako, zuetako haunitz bezala, ezta? Eta zentzu horretan, horrelako erreferenteak, importanteak iruditu izan zaizkit beti, eta landu egin ditut, egon nahi zen egitura gehienetan. Diapositiba haunitz kendu ditut hemendik, referentzia historikoi dagozkienak eta guzti hori, eta gelditu naiz batez ere identitate eta gure arazo honekin ere bai, ez? Honek asko ere kezkatu nahuelako oso aspaldidanik eta iruditu zaidalako zerbait egin behar nuela. Eta, azken finean, estereotipatutako iruditeria kolektibo horien erreferentzia batzuk bilduz, horrelako kuadroak sortzen ziren eta
Eta galdera zen, hein handi batean, zer gertatzen zen gure komunitatearekin, ezta? Modernitatearen hasieratik estatu naziorik gabeko komunitateek izan dutelako gainbeherarik handiena hizkuntzaren ikuspegitik eta identitatearen ikuspegitik, Europan zer erranik ez, Amerikan ere bai, baina Europan zer erranik ez. Eta estatu nazioa modernitatean izan duten komunitate kultural eta linguistikoek izan dutelako aukera hain zuzen ere beraien kultura, identitate eta hizkuntza babesteko. Hain zuzen ere estatu nazioak eskaintzen dituen baliabidei dagokienez, horien bitartez. Bueno, kezka guzti hauek zirela eta ikusten dena ere da egiturak eta administratiboak zer esan handia daukala guzti honetan, eta iruditeria okzidentala, mendebaldekoa batetik, Europarra, eta gero Espainiar eta Frantziarra guri dagokionez, eta gero gure barne egiturak eta administratibo horrek ere eragin zuzena izaten du gure iruditeria kolektiboaren zatikatze horretan. Elkarrekin egiten duguna gara, eta batzuk osakidetzara baldin badoaz, eta beste batzuk osasun bideara, bi erreferentzia desberdin dira. Eta gainera assurance maladie baldin badaukazu, baina 3 desberdin dira, ezta? Horrek zer ikusi handia du. Edo Euskal Herriko Unibertsitateko ikasle baldin bazara niri tokatu zitzaidan bezala, baina bere garaian horrela gertatzen zen ezin baldin baduzu, Iruñan matrikula ordaindu, Euskal Autonomia Erkidegoko kutxarik etzegoelako, horrek ere adierazten dizu, ze gutasunaren partezaren edo etzaren, edo ez dizuten uzten, edo nik zer dakit. Bueno, hauek ziren kezka guzti horien diapositibak, duela 20 urteko diapositibak, nahi baldin moduzue, eta gaur egunera etorriz, kezka areagotu egiten da, izan ere transmisioa, kulturgaien transmisioa eta iruditeria kolektiboak osatzen dituzten elementuen transmisioa pantailen bitartez da gaur. Aspaldidanik ni behintzat oso banatuta daukat idatzizkoaren inperioa gainbeheran dagoela, gaitasun transmisore horri dagokionez, eta pantailetara eramaten ez dena, eta pantailen bitarte transmititzen ez dena, ez da transmitituko ia, orokorrean. Eta zentzu horretan beti ere interesgarria da Simpsonak ikustea, baina pantailetara iristen diren edukiak iturri jakin batzuk baldin badituzte, eta iruditeria jakin batzuk elikatzen baldin badituzte, etengabe hain zuzen ere, dano kontsumitzaile estandarrak eta homogeneoak izan gaitezen, elikadura kontsumoan bezala, bertzelako kultura kontsumotan, arazo bat daukagu dibertsitatearekin, eta orduan komunitate desberdinek egiten duten zopa dibertso horien harremana, pobretu egiten da, zoparen teoria orokorra hau, gero ikusiko duzuen tesiaren parte bat da, baina azken finean adierazten duena da, eltze desberdinetan ura hizkuntza da, eta gero paisaia natural eta kulturalaren elementuak eltze bakoitzera botaz, zopa edo iruditeria kolektibori egiten da, komunitate bakoitzak elikatzen duena etengabe eta hartzen duena, norberak 2 edo 3 hizkuntza baldin baditu, eltze desberdinak dasta ditzake ez da, baina eltzeak badaude handiak eta badaude txikiak, eta normalean handiek gainera gaitasuna daukate inguruan dituzten txikiak bereganatzeko, eta batzuk badituzte estalkiak eta beste batzuk ez. Ur-lurrinarekin odeietara doaz zopa guzti horien esentzia, eta hor elkartzen dira eta berriro erortzen dira zopetan, eta hor harreman kulturalen metafora sortzen da, ezta. Eltzea erabat isten baldin baduzu noski, usteldu egiten zara, ez duzu ekarpenik egiten, eta, tira, kezka guzti horiek. Eta zentzu horretan, pantailetara gauzak eramateko ikusentzunezko formatuan gauzak bildu ere egin behar dira. Izan ere, fijatzen gara goiko alde honetan, ez da, baina goiko alde hau ez dago izebergean, oso tradizionala den diapositiboanek adierazten duen bezala, bekoa espaldin badago eta bilduta espaldin badago. Eta nik topo egin nuen UNESCOren Pariseko 2003ko konbentzioarekin, hain zuzen ere ondare inmaterialaren babeserako konbentzioarekin, eta hor irekizitzaidan, begiak irekizitzaizkidan, ez? Irekizitzaizkidan hein handi batean, esaten ari naizen guztiaren gailurra honetan ikusten dudalako, ez? Gaur egun nazioarteko harremanetan ere botere biguina deritzon kontzeptu erabiltzen da, hain zuzen ere iruditeria kolektiboak elikatuz eta batez ere marka jakin batzuk elikatuz, zenbait herrialdeek daukaten eraginkortasun gaitasuna adierazteko. Eta, bisera eta kamiseta hori aski adierazgarriak dira zentzu horretan, ez?
Bangladesen ikusiko dugu emakumezko bat bisera horrekin arroza biltzen, baina nekez ikusiko dugu Manhattanen exekutibo bat Bangladeseko bandera duen zearekin, ez. Bueno, eta zentzu horretan, egitura desberdinetan ibili ondoren Labrit izeneko enpresa sortu nuen 2009an helburu horrekin, ez? Iraganeko referente komunek, bizipenek, ezagutzek eta etorkizunerako desio partekatuek osatzen dutela edozein giza taldearen iruditeria, identitatearen atari alegia eta taldearen izaeraren beraren iruditeria dinamikoa deskodetuz, aztertuz, elkatuz eta transmitituz, munduko kultura aniztasunaren biziraupena sendotzen laguntzen dugula eta iraunkorki auspotzen dugula, lekuan lekuko garapena ingurumenarekin bat. Hau da, desideratun bat eta xede bat eta hildo horretatik doa egitura komunikatiboa. Hau da lantaldea, 14 lagunez osatutako lantaldea da momentu honetan, eta 900.000 euroko fakturazioa du, arlo honetan lan eginez SL enpresa pribatu gisa. Egiten ditugun gero, hau zertan gauzatzen da, nola eragiten dugu gure inguruan, aipatu ditudan kezka guzti hauek transmititzerako momentuan. Alde batetik, bizitza historioen bilketa, metodologia antropologikoa erabiliz sistematizatu egin dugu ikusentzunezko formatuan, ia industrializatzeraino, eta honek albidetzen digu ehundaka bizitza historio biltzeko, aztertzeko eta transmititzeko urtean, ezta? Nafarroa garaian hau da proiektu handiena, baina gerora hau eraman dugu arlo geografikotik, gai arloetara, enpresetara, elkarteetara, familietara ikusiko duzuen bezala. Noski, bildutako memoria, ahozko memoria horren bilketaren transmisioa ere egiten dugu sistematikoki, azaltzen dira datu batzuk, zaharrak dira ja hauek, duela 3 urtekoak gutxi gora bera, beti ere ikusentzunezko oinarri hartuta. Hauek ere bai, horrelako 5 minutu falta diren errenen didezu? Bai, laster. Laster? Ez da entzuten? Ze pena. Zein? Horia. Ez? Berdin da. Ez da berdin, baina irudika dezakezu, oin iruditeria zari garela irudika dezakezu, ze musika dagoen azpian, aurrari da esaten 1, 2, 3 kukuketan ari baita. Kukuketan eta kasu honetan Arakilgo memoria bilketan oinarritutako transmisio lan bat da. Pena. Zein hau? Da. Amigo. USB-tik doa. Vale. Ez da ere. Bueno. Tira, igual urrengo bideoa. Ondare hezkuntzan ere badiar dugu, arlo formal, ez formal eta informalean, aholkularitza unitz egiten dugu administrazio publikoendako, izan ere ondare inmaterialaren arloan normalean ez dago pertsonalik administrazio publikoan haulantzeko. Gagoen la pitxorrika. Bestenaz USB aukenduko dut, ez? Ze lehen? USB-a sartu dugunetik ez da ikusten orduan. Tira, ja, ongi da. Esate bate, argazkia azaltzeagatik, hau da, Bizkaian dagoen azken gaztain negurrarekin, gaztain zurarekin saskiak egiten duen azkeneko emakumezkoa, azkeneko artisaua. Ondare materialen arloan, arlo pribatuan zein publikoan lan handia egiten dugu, 100 eta 200.000 euroko fakturazioa arlo horretan, eta gerota gehiago guztionen aplikazioan eremu produktiboan, ez? Hitz egin dudan guztionen proiekzio komunikatiboa, hain zuzen ere, lekuan lekuko paisaia natural eta kulturalaren fruitu diren produktuei balio erantsia gehitzeko. Eta lekuan lekuko populazioak eutxial izan diezaion bertan jarduteari. Horren adierazpenik, baina entzuten ez baldin bada,
Hogei dela pena. Igual ikusiko zenuten, oroitzen zarete lehen aldiko zerabili zen erronkariku euskara publizitate konbentzionala egiteko. Eta nik nahi nuen zuek entzutea hemen erronkariku euskara, ze ez da oso ikua, baina ez da entzuten. Jazta, berdin da. Eta branding kulturala ere egiten dugu, zentzu berean, prozesu parte hartzaileen bitartez eta babes markak sortuz, proiekzio komunikatiboa, eta gero futbol taldekin eta peinekin, edozein giza kolektiborekin bere iruditerian oinarrituta beraien proiekzio komunikatiboa egiteko. Eta egin dugun azkenekoa, eta nik uste dut honek bai izanen duela, zer errana emanen duela, prototipoa hain zuzen ere zientifiko horrekin egin genuen, baina bizitza historiak familietara, bizitza historietara eraman dugu, eta ondare familiarra, lehen sartu dut kablea ba. Bueno, nahi duenak begiratu bezala. Vitagrama.life izena du sortu dugun produktu bat. Eta produktu hori da, hain zuzen ere, edozein pertsonak bere bizitzaren lekukotasuna utzi ahal izan diezaiola bere familiaren ondorengoei software espezifiko baten bitartez bere bizitzako mugarri gehienen material eta argazki eta bertzelako materialen interpretazioaren bitartez eta noski lekukotasun sakon eta ikuspegi antropologikotik aztertutako baten bitartez. Baina, nahi duenak ikusi, vitagrama.life horretan. Eta bukatzera noa, aipatu dizudan hildotik. Ze gertatu zaigu, ibilbide guzti honetan, joaten ginen mintegi jardunaldi kongresu batzar guztietara, gaurko kasuan bezalaxe, jende gehiena izaten zen, unibertsitateko jendea, instituzio publikoetako jendea, fundazioetako jendea, eta askotan enpresa pribatu bat izateagatik arraro begiratzen ziguten. Eta orduan iruditu zitzaidan gure jardunaren filosofia, barruneko filosofia azaltzeko eta batez ere hori guztia gero nola egikaritzen genuen egunerokotasunean gure inguruan eragiteko. Azaldu behar nuela eta orduan memoriaren mehatzariak izeneko tesia idatzi nuen, espainolez, por cierto, askoz ere laizterrago egiteko aukera ematen zidalako, horrelaxe da. Baina, hori bai, gure enpresa euskaraz egiten du lan. Barne funtzionamendu guztia euskalduna ez baldin bazara ezin duzu labriten lanekin, eta barne funtzionamendu guztia euskaraz da. Naiz eta edozein hizkuntzetan edo dakizkigun hizkuntzetan lan egiten dugun bezero desberdinendako eta lan egiten dugu mundu mailan. Argentinan zer, baina batez ere Estatu Espainiar eta Frantziarrean. Eta nola zigiluak aipatu dituzuen, guk ere badukagu bat. Hain zuzen ere, Asociación de Antropología del Estado Español izenekoak eman diguna gure jardunak baduelako aipatu dizudan oinarri akademiko, patina akademiko eman behar genion eta tesi horren bitartez egin genuen gure jarduna azalduz eta ere egia da lortu dugula Estatu Espainiar zein Frantziarreko ondare inmaterialaren esparruko guru handienen zertifikatu eta gurea bezalako enpresa bati oso ongi datozkion horrelako bedeinkapenak, ez da. Eta horrela jarduten gara komunikazioan, Twitterren ere bai, tarteka. Por cierto, anekdota gisa, enpresa sortu baino lehenago egin nuen azkeneko gauzetako bat izan zen UEurekin Euskal Herria Ardatz izeneko liburuaren koordinazioa eraman Eduardo Apodaca, Jose Manuel Odriozola eta Eugenio Arraizarekin. Ladrillo bat. Literatura grisa, osea, baina, etzat oso interesgarria zen. Eta gerora egin nuena izan zen zenbait PowerPoint hori koloreztatu ahal izateko, ezta? Eta transmititu ahal izateko behar bezala. Bai, nire oso ongi etorri zitzaidan, lan hori egitea gierra. Zerbait jakin nahi baldin baduzue, Talderari, hausnarketarik, gogoetarik.
Bai, gaizka. Gizu, gonbidatu zintugunean, proposatu nizun izena, izenburua zen, itxi liburuak, kobratzen duzu, proposatutako izenburua zen, itxi liburuak, hain zuzen buruan nuelako, hori, telebistako saio horretan, azkenean ia benetan, eta nik buruan diseinatu genuenean gaurko jaurdunaldia, buruan nuena zen, liburuak benetan itxi behar dira, eta orduan ikus-entzunezkoak eta zure erantzuna azkenean, lehenengo hitzetan esan duzu pantailen ez dagoena ez da irakurriko, ez da komunikatzen, orduan pantailetara iritsi behar da. Erantzuta ulertzen dut nolabait dala, bai, itxi liburuak. Baina bukatu dut erranez Euskal Herria ardatz ladrilloan hiri oso baliagarriak izitzaidala. Itxi liburuak ez dut aipatu, azkeneko 2 urtetako afera izan da, eta aipan ezakeen, baina hilo beretik doan zerbait da. Hasieran aipatu dute 30 lagunen gana iristeko aukera ematen duela, Gipuzkoako produktora batek egiten duen lan bat, eta ni kontratatzen naute aurkezle gisa, eta dakidan historiaren esparrutan nire iritzia eman dezadan, ez? Ez dakidan aferetan ez nahi sartzen, baina aurpegia ematen dut. Hori bai, onerako eta txarrerako ematen dut aurpegia, baina ni oso harro nago itxi liburuak ekin egin den lanarekin, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Bai, eta kontua da, horren atzean nik buruan nuena zen, eta uste dut nire aurkezpenean alegin du naizela hori aitzera ematen, liburuak ezin direla itxi. Nik buruan nuena zen, eta horrela pentsatzen dut, liburuen bideak jarraitu behar duela, artikulu zientifikoaren bideak jarraitu behar duela, eta hor kontinuum bat egon behar dela, liburutik divulgaziora eta divulgazio mota desberdinak izan daitezkela, eta bat dela Twitterren bidez komunikatzea, eta beste badala ikusentzunezkoen bidez komunikatzea. Bueno, Twitter eta ikusentzunezkoak hortxe, bai. Eta gero, beste alde batetik, nik buruan dudan intuizioa da, ueuk zabaldu duen bidea izan daitekela baita, ueuk eta beste batzuk, ueuk ere bai, izan daitekela, ez da bakarrik liburuaren subproduktu bat hori zabaltzeko bide bat, baizik eta izan daiteke lehenengo mailako komunikabidea ere, eta behintzat multimedia baldin bada, hau da, era askotako baliabideak nahaztuta izan daiteke. Hori izan kezka bat, hau da, baliabideen kontua. Eta ero bestea da autoritatearen kontua. Eta pixkatxo bat badu zer ikusia baita, alden Jonek galdetu duenarik ez da, problema bat da, edo, bai, bintzat galdera bat da. Zeinek du autoritatea COVID-ari buruz hitz egiteko. Ez da zeinek du autoritatea, baizik eta zeini ematen dio gide horrek, medikuntzari buruz ezer ez dakienak edo biologiari buruz ez dakienak sinesgarritasuna. Sinesgarritasuna irabazi egiten da, ez? Komunikazioan behintzat nik uste dut irabazi egiten dela. Hasiera batean ukan dezakezu, itxuragatik bertzeik ez baldin bada, baina nik gauza pertsonala, ni saiakera irakurlea naiz. Ez dut literatura apenas irakurtzen. Oso aspaldi da ni gainera. Saiakerak bai. Baina Twitterren sartu nintzenetik, saiakerak irakurtzeari ematen dizkion 1 minututik, kendu dizkiot 75 edo 80, eta Twitterri ematen dizkiot. Eta Naga Larraga, edo Perez Iglesias, eta hoiek ere bai, ez bakarrik, baina hoiek ere bai. Eta ziurraski hor Perez Iglesias jaunak botatzen dituen gauza batzuk hortik botako ez balitu, behar bada ni ez nintzen iritsiko bertze bidetik. Horregatik eskerrona Twitterren zentzurretan dabiltzen eta ointxe aipatu den guztiari ez, aurreko kideak aipatu duena. Bai. Nik pixka bat Gidorrek aipatu duen bide horretatik badaukat kezka,
baina zeurean ikusi dut muturreraino gaizka eraman da, pixka bat usunek aurreratu duena, ez? Hor, pilulaka, ez da zer, eta momentu batean aipatu du, eta nik apuntatu, esfortzu kognitiboarena. Nik, dena eman behar dugu jogure modura ez, edateko jogure, zan edut, galdera da, ez, nora goaz. Osea, ez dago interes minimorik edo premisa horrekin jokatu behar dugu. Osea, itzi behar dugu, zeren aurreko batean ere, bueno, ez du inok irakurtzen, hala ere, argitaratzen zintuko dugu, ez? Ja, fosil biziak gara. Segun zein den zure helburua, ez? Eta zenbat pertsonenganaino iritsi nahi duzun, ala iritsi nahi duzun jende gutxi, baina oso espezializatuaren gana. Nahi dut, nik Twitterren errate baterako pilulak oso gusturatzea Naga Larraga, edo Perez Iles, edo bertze hainbatenak hola ikusita. Behar bada blog bateran eramatenean, segun eta zinteresa dukan sar naiteke ala ez, baina ni sartuko nintzateke blog batean irakurtzen atope eta Twitterretik joan nintzateke irakurtzera gauza grisago bat, demagun horrela, baldin eta goimendietako, erreketako amuarrainek jaten duten efemeretaz balitz. Oso espezializatua da. Niretzat ez dago munduan, goimenditan amuarrainak arrantzatzea baino gauza importanteago, interesgarriago. Eta hor sartuko nintzateke, gainontzekoetan pilulak behar ditut. Eta bai, pilulak jendea unitzen gana iristeko, gaur egun nik ez dut beste biderik ikusten. Eragin nahi baldin baduzu gizartean modu, ez dakit, eraginkor batean. Berrogeita 10 minutuko itxiliburuakeko saio batek eraginkortasuna handiagoa dauka, historia, Nafarroako konkistari, beira, oso adibide zehatza, oso adierazgarria da izan da ere, akademia eta bertzelako divulgazioaren arteko konparazione horretan. Uste dut adibide paradigmatikoa dela, bizi izan duguna Nafarroa garaian bereziki, 1512, 2012, 500. Konkistaren ze horretan. Akademian zegoen diskurtso hegemonikoa eta gizartean zehatuta zen, anexio bat izan zela. Hor gertatu zena historikoki eta kontzeptuak hortik zijoa zen, ez? Errazagoa delako inesteko. Egin zen, batez ere akademiatik kanpo egindako lan historiografikoei esker eta herri ekimenak bideratutako mugimenduei esker, gaur egun Nafarroa garaiaren konkistari buruzko errelato hegemonikoa konkistarena da, ez anexioarena. Eta akademiak bereganatu du. Baina kanpotik akademia, oso adierazgarria izan da gertatu dena gai zehatz horrekin. Eta horrela gertatuta kanpotik barrura. Barka, bai. Epiderniko egia lortzen agindaren Nafarroako agindaren horretan ere lortzen da? Ez. Ez, nire uste ez, gertatu dena zuzen ere da, zuk orain lehen Martinena, Martin Duque, Eloisa Ramirez Bakero eta horrelako izen, akademiako izen, hemengo batek ezagutuko ditu, gerora akademiatik kanpoko beste zenbaitek egin zuten lana, herri ekimenak egin zuen lana, komunikatiboki baita ere, eta gaur egun referentzia akademikoek bereganatu dute orain errelato hegemoniko hori, eta lan egiten dute, eta publikatzen dute literatura grisa, baina bertze kontzeptuekin, beste errelato hegemonikoarekin. Lehen, behar bada, horietako batzuk, ados zeuden, baina ez ziren ausartzen. Ez ziren ausartzen, akademian hegemoniak bertzen nun baitetik zetorrelako. Eta gaur egun Pello Monteano ausartzen erratera horrela, Espainiak
konkistatu zuen Nafarroa. Ez du erraten Gaztelak konkistatu zuen Nafarroa. Naiz eta batzuk eroriko zaizkio, ez Gaztelak, ez. Esaten du, Espainia konkistatu zuen Nafarroa. Eta hori gertatu da guzti, baina, ja, erreferentzia, artxiboko referentzia, eta Jimeno Aranguren, Roldan Jimeno Aranguren, da referentzia akademikoa, eta hori ere barneratu da. Eta aldaketa eman da. Bueno, ez da, niri paradigmatikoa iruditzen zait, eta bat ere azalekoa. Oso sakona baizik. Oso sakona. Bai. Utziko dugu Bai. hurrengoari txanda pasatzeko.